Eta gaurko beste estreinaldien artean, Ainhoa, bada, sagardotegiak ardatz dituen dokumental bat ere, ezta? Bai, Sagardoa bidegile du izena dokumentalak, eta sagardoak eta sagardotegiek Euskal Herriko historian izan duten eragina eta garrantzia isladatzea du helburu. Euskal Telebista babeslea da, eta bere zuzendaria ere Euskal Telebistako lankide bat dugu Bego Zubia Teknopolis saioko burua. Sagardoa bidegile gaur estrenatu da zinemaldian, Kulinari Zinema sailean. Txotx deiarekin mahaikidea kupelera hurbiltzen diren bezala, jendetza sartu da gaur arratsaldean Printzipe zine aretora, Sagardoa bidegile dokumentala ikustera. Bego Zubia kazetariak zuzendutako lana Sagardoaren eta Euskal Herriaren arteko lotura zaratago doa. Gaur egungo errealitate batetik abiatuta, sagardotegietara joateko tradiziotik, Euskal sustraietarainoko bidaia proposatzen du dokumental honek. Sagardoak gure gizartearen garapenean eta antolaketan izan duen garrantzi nabarmena erakusten du. Sagarrai gabe baserririk ez genuke. Euskal Herriko baserrien zorrean sagardoa dago, zergatik? Garai baten, 15. mendean, euskaldunok tolarera junginalako bizitzera. Ez genuen tolarea baserri barruan sartu, baizik eta euskaldunok tolarera bizitzera junginalako. Historialari, sagardogile eta bestelako hainbat adituk laguntzen dute sagardoaren bidea ezagutzen, eta behar bada, gizartearen uste batzuk ustelak direla azaltzen da. Gu harritu gaitu ezagutzeak zenbat emakume dauden sagardogintzan, sagardotegietako arduradunak emakumeak dira, eta sagardotegietan, sagardoa edaten emakume asko eta asko aurkitzen dira. Datorren neguko txotx garaia heldu bitartean, euskal tradizio honetan sakontzeko aukera ematen digu pelikula honek.